Kaixo guztiei, 2009an udalaren eguneko zentroa ixtea erabaki zenetik, adinekoentzako zerbitzu hau Arandia egoitzak eskaini izan du. Baina 2015etik, bigarren eta hirugarren mendetasun maila duten adinekoi bakarrik eskaini zaie. Oraingoai, pozik kontatzen dizuegu, hilabete askotako lanaren ondorioz, Bizkaiko Foru Aldundiarekin hitzarmena bideratuko duen ordenantza prest dugula. Akordio ona izango da Arrigorriagarentzat eta hainbat plaza hitzartzea da proposamena. Plaza hauek gure herriko nagusientzako izango dira eta udalak kudeatuko ditu udal gizarte zerbitzuen bitartez. Egoera horren aurrean, gobernu taldetik zerbitzu publikoak indartzeko eta kolektibo zaurgarrienak laguntzeko konpromisoari eusten diogu. Eta sortu dugun ordenantza anbizio handikoa dela uste dugu. Izan ere, indarrean dagoen gizarte zerbitzuen karterak agintzen duena da, eguneko zentroko zerbitzu hau lehenengo graduko mendekotasuna duten 75 urtetik gorako pertsonei eskaini behar zaiela. Gobernu taldetik aldiz, aukera hau baliatu eta gure esku dagoen hortik zerbitzua hobetzea erabaki dugu. Horretarako, sortu dugun ordenantza berriak udal gizarte zerbitzuei aukera emango die dependentziari lotutako baldintza hori bete ez arren, arriskuan edo zaurgarritasun egoeran dauden adinekoen kasuak baloratzeko eta horrela zerbitzua zabaltzeko. Zerbitzu hau martxan jartzea udal gobernutik adikoen bizikalitatea hobetzeko, zaintza lanak kolektibizatzeko eta zerbitzu publikoak sendotzeko konpromiso irmoan ematen dugun beste urrats bat da.